Guk hizkuntza asko izan ditzakegu, baina euskarak gu bakarrik dauka. Josue zelan ingo gauen urretxakin beste izoski bat, bale? Urretxana. Hortarako, itxoizku falta arrautzak, azukerra, 185 gramo, urretxak txikitsute laman pasau gauenak, kasu honetan, gau, berrein dute. Molin iruen, berrein dute, 80 gramo. Eta, bebai, nati. Kasu honetan, pini begau. Kasuelan, lehen txokolatien gau moruen arrautzakin eta superrakin, ba hori, urretxa izango da azkeneko gotamin gauna, eta kasuelan jarri bitxu hau. 5 arrautza eta azukarra. Honek arrautzako eskolo, errabitxu hau kompostara, eta botako gau azukarra gertantxe, eta nahaztu, eta egongo da prest, zutara kateko lehengo mordura. Ilpiko gogo hemen, ze hasi bigare lehengo alderantzez. Lehengo natie botoko gau, eta nata hau izango da azukar bariko nati, bale? Ea badarik montetan, azira montetan, eta kontu honetan, nahiko, hola txiko, eta pasauko gare arrautzie, eta azukarra zutara erueten, bale? Lehenko gau, zutara, lehenko moruen, zaintuko gau, ez da izen larrei berotu, eta 70 gradu hartu arte, gutxi gora bera, hortik pasauarik azukarra bezein daixela, bale? Berotasun honek itzen dagoena da, arrautzie pasteurik hau esaten dena, zerestelan arrautzie gordinik fangozan. Eta, hor, seguru, arrautza hori egitzen dela supaldaute. Palmolela erolako kasurik, ez da izen egon, temperatura hori aktibi dago, bale? 75 gradutik hortxe. Eta honete, bere temperaturi hartzeskunien, eta begitxuko zau, ondioa azukarra dago hor, akutxo bat, eta bebai batzuetan ikusten baga, pasau jakula esango guztu arrautziek, zeingo da, zuritxu, orduen, ez da komeni, bale? Hori pasetan bajaku segiruen montetara. Velozidaiekin montaten jarri eta hotzitxu ingo da, eta hotzak temperaturie mantenduko zo bere 70 marretan. Eta gero ja, bizkotxu bezala, lehen esan dagoena, monta ingo gau. Hortan, hemen ja, arrautzia zelan dauen, azukarra zelan dauen, jazta, nik uste kontzila karako gau, eta pasauko gare, montetan, bizkotxo bat izango bazan bezala, bale? Hori da, den batidoriaz, montatuko. Eta pazientziekin, zerkiroko, erotasune eta otzitun dira, eta lasai hartu montau hartu, bale?
zelako gorputze hartu dauen. Ikusten dozuenez, ja hartu dau bere gorputze. Eta laster dauko prest, natiaz montetako, Hortan, erakutze bati horiek, eta behitu, zelako gorputze dauko, bizkotxo masa bezalako, Eta hori, biuna da, bi honek nahaztu. Eta lehen esan zueten bezala, nik eskuekin nahi dut barilla batekin baino. Bariliek itxen dagoelako apurtu. Hortan, konturetu bazare, txokolateskue indot alderantziz. Lehenengo txokolateskuena zutan eta gero natie. Eta hoi, natie montou dau eta gero hoi nausi. Da ikusteko bi eratara indeikizuela, bale? Natie montetan dozue, gero kasuelakoe. Eta bisek nahaztukuen sortzen jaku izoskixea. Eta zapori emuteko, ikusi. Zelan txokolatia arrautzatan jarri gauen, eta hemen arrautzia zukerrakin bakarrik, zeratik zapori emuteko urretxak ontsa diez. Etaten diez ontsa, zabaleko, eta frangoaren nahazketan. Dana nahaztu arte ondo. Nahaztukue. Ja dauko prest. Urretxan izoskiz. Biunera hartu modutxula. Nun gordeko gauen osgailuen, bale? Honegin, disfrutau. Alice ella no dio